Bueno, bi puntutik errotzen den zuzen baten ekuazioa, gogoratu, zuzenen ekuazioan artean, erabiliena, edo kasu gehienetan erabiltzen dana, eta zuek oso ondo ikasi bere izango duzuena, da ekuazio puntu malda. Vale? Ekuazio puntu malda, idazten da, jakinda, malda eta puntu bat. Zuzen horretan dagoen puntu bat. Eta formula da, I berdin, I0 gehi malda bider x ken x0. Bueno. Orain, ikusiko dugu, hiru adibidetan, zelan aplikatzen dugu, edo zeintzuk gauzak arraro aldiren gertatu, edo, zelan egiten da. Bueno. Kalkulatu behar ditugu. Kasu bakoitzean, bi puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Bueno, azten gara, A-arekin, A-kasuarekin. Bueno. Ez dugu marraztu behar derrigor, Vale? Marrazten baduzue, malda ondinoko, ala izango zenuke kalkulatu, saltoak emonez. Baina, ez dut uste komenigarria danek. Vale? Zein dugu? Engogona izango da, hartu. Bi puntuen artean, A eta B puntuarekin, kalkulatu malda. Malda AB, bai? Nahi balin baduzue desberdintzeko beste malda guztiekin, ikusten duzuenez, ni askoz oso letra klasian txarra daukat hemen, imagina. Malda, izango da. Ien arteko kenketa, nahi duzuen ordenean, minus bat ken lau adibidez, zati, xen arteko kenketa. Orden berean. Eta moten dau, minus bost, bai? Zati, sortzi. Bueno, eta zein esango da ekuazioa? Malda ezagutzen dugunez, eta ditugunez bi puntu, edo zein hartuta, A edo B, A hartzen badugu, bai? Geratuko da. I berdin, haren I lau. Malda, bost sortziren, bider x ken minus iru, kasuetan, gehi iru. B erabiltzen badugu, geratuko da, I berdin minus bat, malda bardina, x ken, kasuetan bost. Vale? Biak, bezain ondo. Bueno. B eta C kasuetan, sortzen dira gauza kuriosoak. Vale? Hemen borrengo tau, bertu nahi nahituko bestea. Vale? Beren kasuan, malda goiazenean kalkulatzen, daukagu. Malda emoten dau. Zazpi ken minus bat, zati, bost ken bost. Hau da, sortzi zati zero. Hau, ez da existitzen. Bueno, ikur hau, erabiltzen da adierazteko existitzen ez den gauza bat. Malda espada existitzen, bakarri dago kasu bat. Eta zuzena, vertikala dala. Guk grafiko egin badugu, kontratuko inateke, Q puntua bost zazpi eta P puntua bost minus bat, lotzerakoan sortzen dela zuzen vertikal bat. Eta zuzen vertikalen ekuazioa, bakigu zein dan. X berdin, kasunetan, Xaren balioa, bost. Bai? Eta Z kasuan zer gertatzen da. Malda goiazenean kalkulatzen, daukagu, 6 ken 6, 0, zati, zazpi ken minus bi. Hau da, 0, zati bideratzi. Hau da, 0. Malda 0 bada, horretzen dago, horizontala dala. Vale? Horizontala bada, bere ekuazioa da, I berdin, eta puntuen, ia, bigarren koordenada, bardina dan koordenada.
bai? 6, i berdin 6. Kasu honetan, posible izango zen ipintzea, i berdin 6 gehi malda bider x-ken balio bat, ken zazpi adibidez, bai? Hau, 0 denez, segituan egin beharko nuke, borra, eta itxi, i berdin 6.